Bai, egunon, EITB maratoia. Telefonoak jo eta jo ari dira eta ekarpenak gora eta gora doaz. Jente oso eskuzabala da, danatarik jaso dugu, 100 eurotik, 50 eurotik 100 bebai. Askok esaten du, nik ez dakat asko ematik eta esan du, dana da importantia. 5, 10, o bat. Eta eso ondo dikoa. Jon Darpon Osasun Sailburuak jaso du ekarpen handienetako bat, 1000 eurokoa, berarekin batera kirolariak, artistak zein telebistako aurkezleak. Hona etortzeko aukera eskaintzen digute eta geure aletxoa jartzeko ez da. Kasualitatea esan da, baina lehena deitu ditena nire jaioterriko Andre bat esan da, Zarauztarra. Eta ilusioa egin dit. Beste mai batean, transplanteen inguruko elkarteetako kideak. Postasun bat, ikustea korran beste jente laguntzen dagoela. Izan ere gaurko egunak asko du emoziotik. Andra bat deitu daula, sensibilizatuta, ze oine dala hile bat, bera trasplantatu berri izen da. Baina gehiago elkartasunetik. Jendea bere bilotza jartzen dula, bere emozioa eta bere elkartasuna. Kontua alik eta gehien biltzea da, ikerketara bideratuko baita biltzen den dirua. Igaz ere aurren minbizia zela 800.000 euro baino gehiago jaso genuen, eta urten ere gizartea indartsu izango zela delakoan gaude. Gutxi zein asko garrantzitsuena zerbait ematea da, dirua bakarrik ez, bizia oparitzeko.